fondo de mi corazón durante años. Bai arraroa, telebistan erakusten dutena, haiek asmatutako mundua, gezur bat beste baten atzean, ta horren ondoren beste bat, ta beste bat, azelotza, hau dela diote, demokrazia petoa, non bozkatzea bai dela delitoa, herriak duela, boterea, esan du gabonetan, erregeak, justizia dela, guztiontzat berdina, altsasunez bazara jaio jakina, poliziak defendatzen duela herria, agintekeria zateko erabitzia, prentsaskea, daien aldarria, ta bitartean itzi zuten egunkaria, hipokritak, lotsagabeak, horrela inposatzen dute haien iritzia. Boteret zuen, bozgorailua, ahotsa izateko beharko duzu dirua, penagarria, zuen zirkua, pantailaren kontra gure mailua. Boteret zuen, bozgorailua, ahotsa izateko beharko duzu dirua, penagarria, zuen zirkua, pantailaren kontra gure mailua. Telebista librotan, gure zola zaldietan, aniztasuna dago egitan, nazi bat ezertzen bada alde batean, neonazi bat ezeriko da bestean. Hori baitela, anitza izatea, non dago area, bakarrik ikusten dut karea, zuentzako betiko fasistak, dira gaurko konstituzionalistak, da herri zintzo baten borroka, kriminalizatzea da zuen erronka, manipulazioa zuzenean, objektiboak zaretela esaten duzuenean, telebista pisteak fascista bat agertu da, azelako kasualitatea, gezurrez osaturiko errealitatea, iragarriek utzitako tartean. Boteret zuen, bozgorailua, ahotsa izateko beharko duzu dirua, penagarria, zuen zirkua, pantailaren kontra gure mailua. Boteret zuen, bozgorailua, ahotsa izateko beharko duzu dirua, penagarria, zuen zirkua, pantailaren kontra gure mailua. Ieu, gabon. Kaixo, Zer da juk, a ber, momentu bat, itzien pixkat. kaixo, entzuten da. Ondo, ez, txat? Zer dut zaizue. Igual, ba, igokeiat ganantzi pixkat nik emendik. Kenduzioat, lasai, kenduzioat nik ganantzi pixkat sarreran musikari. Hombre. Bueno, zer moduz? Kaixo, ondo. Venga, Nervioso? Bai, bueno, a ver, tapina jotzen dudanean igual gehiago, pizkat gehiago, baina orain da esala, zi. Bueno, a ver, azteko esan nengo jago, ez? Hau pixkat gitarrez eta berezixedek, bueno, edertani aspaldit llegatuk lagunek, orduan, bueno, aztero bere etxin bazkaltzeiat, esan nahiat, hau pixkat igual izango gitarrezketa normalo da baino lagun arteko elkarrezketa bat, baino, de hecho, txatintza uzke hau hemen Aker Beats eta Eni Reis, eta Mikpa R, bai, etxegan Mikpa R zein dan, etxegan gure ezagunean, ez? Baina, bueno, Aker Beats eta Eni, bai, juk. Bai. Kaixo, Aker Beats, kaixo Eni. Bueno, alare, galderak behintzat beste guztiei bezala engozizkoat. Gero igual, gure mobidakin desbaria bat diago, baina lehenengo galdera, nahi diat jakin, pixkate gure buru, nik ezautzea dut, ez? Baina, igual hau Twitchen edo YouTubeen ikuste iben batzuk ezautzen, orduan, pixkate gure buru aurkeztu izak, eta espezifikoki musikikin zer erlazixo okideken, edo noiztik, edo, bueno. Gaur egun egiten duan proiektua, Fatlitzi, da rapa. Bai. Bueno, pizka bat, gitarratik normalean rapa egoten da urrun, baina nik beti sartzen ditut gitarrak nire basetan, orduan, bueno, beti daude hor... Oantxe entzun dia honontan, ez, adibidez baita? Bai, adibidez. Eta, bueno, egia esan da, nik hasi nuen rapa entzuten txikian nintzenean, baina gero, letrak, bueno, musikan aldetik gustatzen zitzaidan, eta nola sonatzen ziren letrak, baina ez esaten zituzten gauzak.
Vale, orduan askar hasi nintzen punka entzuten, La Polla eta hori guztia, eta punkaren letrak bai gustoko ditut, eta bueno, politikoki nahiko ados. Eta gero, hasi nintzen justo garai hortan, hasi nintzen, bueno, ere fiskaldenago Racing the Machine entzuten, eta orduan hasi nintzen basua jotzen. Nire lehenengo esperientzia basuarekin izan zen Racing the Machine kantu guztiak ikastea. Orduan, eta dakidan kantuak izaten dira normalean edo Racing the Machinekoak edo Marilyn Mansokoak, ere hasi nintzen entzuten Marilyn Manson. Eta gero orduan baso hasi nintzen jotzen, eta musikan aldetik punka ondo dago, baina karo, hasi nintzen ere musika ikasten, nire kabuz, interneten bidez, tal. Eta orduan metala ezagutu nuen, eta badakizu zer gertatzen den metala ezagutzen duzunean. Orduan hasi nintzen gitarra jotzen, gitarra bat erosi nuen, eta 6 ordu ematen dituen egunero gitarra jotzen, suipikina eta pina ez dakiz zer tal, teknikan aldetik disiplina pizka bat. Bueno, hori gero ikusiko diago, baina bai. Bueno, hasi nintzen hor, nire kontaktua izan zen gitarrarekin metalen bidez, eta gero taldetan hasi nintzen punk talde batekin, Kiro Silencio ditzen zena, hor 19 urtekin edo 20 urtekin, maketa bat atera genuen, 7 kantukin edo 10 kantukin, ez dakit. Hor jotzen nuen basua. Vale. Gero sartu nintzen metal talde batean, eta nire jotzen nuen basua. Eta ikasi nuen musika pilo bat. Zen, metal progresiboa bezala zen, ez? Pixka bat rollo hori. Bai, pixka bat metal progresiboa edo zati asko txarto itxatzita. Txango genuke. Ze, zu pentsatzen duzu, egiten duzuna dela metal progresiboa, baina gara hartan egiten genuena zen, hori zati bat atera, eta gero beste bat, eta hori igual notale paso bat sartu erdian, baina normalean zati batetik bestera holan bruto pasatu. Eta gero sortu genuen beste talde bat, kuadrillakoekin, eta han jotzen nuen ja gitarra. Hori izan zen blokeatxe, metal taldea deintzen zen dara, eta utzi genuen dara, eta gero sortu genuen blokeatxe, eta jotzen nuen gitarra, ere asko ikasi nuen, kontzertuak eman genitun, eta nahiko pozik. Gero utzi genuen, azken finean talde batean, batek egin nahi ditu kontzertuak, beste batek diskoa grabatu, batek lan egiten du asteburutan, besteak ez tal, eta orduan erabaki nuen, proiektu bat egitea, nik bakarrik. Eta orduen esan nuen, zer egin dezaket. Eta hasi nintzen, akerbitzekin hasi ginen filmetako musika egiten, ez dakiz zer, eta nilak 18 urte nituenean montatu nuen estudio txiki bat etxean, eta pizkanaka lortu egin ditut gauzak, bozgorailuak, ordenagailua, mikrofonoa, eta oraintxe daukadan estudioa nahiko ondo dago, zuk ezagutzen duzu. Claro, bai. Eta orduan esan nuen, zer egingo dut, ze nik ez dakit abesten. Eta orduan buratu zitzaidan, rapa egin ze, musika instrumentala egiten nuen, baina horrekin pozik nengoen, eta oraindik egiten ditut kantak oran bakarrik gitarrarekin eta, baina esan nuen hau abestu behar da, eta beti zaitzen zara bilatzen abeslari bat, ez dakiz zer tal, eta baina, proiektuan beste pertsona bat sartzea, azken finean, hori gero arazoak ekartzen ditu, ere oso posgarria da, ez? Estengan ikasten duzu, eta, baina hori, erabaki nuen ni bakarrik egotea, eta orduan hasi nintzen rapa egiten. Eta uste nuen txarto egiten nuela, eta, pizkanaka konturatu nintzen ezain txarto, eta orduan, orain nahiko pozik dago, bentsat divertigarria da egitea, gero, gustatzen bazaizu hobeto, baina niri gustatu behar zait, eta nik pozik nagoa. Esan beharra dago baita, azken aldean ja, igual instrumentista baino gehiago ja produkzio mundu hortan zabiltzala, ez? Hori baseak egin, midiak koiztu, no seke, gero, azkenean baseak autoekoitziak direla, básicamente. Bai, niri gustatzen zaidana da hori,
askotan pentsatzen dut beste bati eskatzea base bat egitea edo beste nondik ere erostea edo baina eske azken finean nahi dudana da nik gauzak egitea eta ikastea eta azkenean emaitza txarra bada, hurrengoan hobeto egingo dut eta beti ikasten da. Ze azkenean kanta bat amaitu behar duzunean, prozesu hortan ere asko ikasten duzu. Ze kantak azken finean igotzeko eta amaitzeko, hori azkenengo prozesu hori ere frogatu behar duzu, eta orduan hasi nintzen kantak igotzen, eta konturatu nintzen txarto zeuden gauzak, eta hori konpondu behar duzu, hurrengo ikasten zoazela, ez? Zorrena martxa esaten dena. Bai, eta hortako egiten dut musika, divertitzeko eta gauzak ikasteko, eta Bueno, gitarrezketa batzuk ikusi dituk, ez? Bai, asko. Eta itzein diago baita ere gitarrezketei buruz, orduan, ez badare beti bezalanik, hau da, esplikatu zat, 3 atal nagusi izauzke hau. Orduan, lehenengo atalak esartuko gaituk, eta hau kuriosa izango zen, nola azken aldian ire proiektuan egu bakarrikagoen, kaldera batzuk, adidez. Diktadura absolutista. Fatlitxi diktadura absolutista, ez? Bai, Fatlitxi esaten duena, Fatlitxi egiten du. Ez? Baina, beste galdera batzuk bai izan daitezkela interesgarriak, ez? Adidez, eta gero erantzuterako orduan, ez da zertan ez dara Fatlitxiren talde askotan egon zaren, estilo askotan egon zaren, talde bakoitzarekin pentsatu dezakezu, eguna egena, bale? Batzutan zuka bestetan ika, baina, ulertzeiek, ez? Bai. Orduan, klaro, normalin taldeetako jendik galdetu zat, kantuak etxean ala lokalean sortzen diren, ire kasuan, etxean sortzen dituk, ez? Lokalean, baina lokala dago etxean, osea. Claro. Baina, bai galdetu aldiatela, prozesua nola den, ez? Lehenengo galdera, lehenik melodia bat dago, edo lehenik harmonia bat edo riff bat dago? Egiten dudan lehenengo gauza, bi metodo erabiltzen ditut, batzutan hasten naiz bitarekin, hau da, erritmoarekin, egiten dut erritmo bat, eta gero hor sartzen dut gitarra, edo beste batzutan hartzen dut gitarra, egiten dut riff bat, eta gero erritmoa egiten dut. Gero behin erritmoa eukita, bomboak ondo jartzen ditut, bombo batzuk gehitzen ditut alakendu, eta basua grabatzen dut. Orduan, pausu hortan daukat harmonia eta pizka bat erritmoa. Eta orduan hasten naiz detaileak sartzen, sinteak, eta horrelako bozeto bat daukaganean, hasten naiz letra egiten. Jartzen dut basea, loop batean, eta hasten naiz idazten. Eta flowa frogatzen. Orduan, egiten dut normalean paragrafo bat, eta abesten dut, eta gero ja flowa hori eukita, hasten naiz beste paragrafoak idazten, eta gero grabatzen dut hau txanplan nahiko txapuzero, eta zuzentzen dut basea. Behatzen dut ze bomboak soberan dauden, edo zerbait aldaketa batzuk sartzen ditut, harmonian aldetik igual ere gitarra berriro grabatzen dut, ez dakit. Eta orduan, basea ja nahiko ondo daukadanean, grabatzen dut berriro ahotsa, ja mikroa ondo jarrita eta hori, guztiarekin, eta hasten naiz produkzio lanetan. Baina soinua bilatzen dut, soinu batzuk aldatzen ditut elo ez, edo ekualizazioan bidetik lekua egiten dut ahotsaren txat, eta gero hori, eta gero masterra, eta azkenean partean bideoa grabatu. Prozesu tedioso guzti hori, ez? Baina gustatzen zait. Kitzuri ezain beste, baina... Nahi ez da etxai dela gustatzen baizik, eta ez da badala puta ideaik orduan, kostatzen zait pila bat jakitea zein den sakatu barreko tekla. Bai, normalean, arazoa non dagoen jakinda, badakizu zein den egin behar duzun gauza eta listo. Baina askotan txarto zonatzen du eta ez dakizu zergatik. Eta hor dago arazoa, baina entzun, kotxean entzun, kaskoekin entzun, mugikorran entzun, eta esan hau soinu hau ez du funtzionatzen, kenduko dut, eta kaso horiek egin behar dira. Talde batean, bazaude, gauzak kentzea zailagoa da, ni bakarren agonez, esaten dut hau kenduko dut, eta listo, beste parte bat sartuko dut. Hor, ematen dizu, zehat,
Barne borrokarik egoten da, jake zeu bakarrik zauden, en plan, egoten da, Bai, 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 inkluso bakarrik egonda bai. talde batean edo proiektu Bai, batean batzutan badago. gordetzen ditut bozetoak hortik, eta gero aldatzen ditudanen gauzak eta berriro bueltatzen naiz bozetora eta esaten dut askotan, esaten dut, ostia, hobeto zegoen. Eta hor bai dago eztabaida, ze ba. Mm. Eta, adibidez, base bat egiterako orduan, en plan, batzutan bitarekin hasi izan daik, eta beste batzutan gitarrarekin eta gero jarri bita. Bai. Bai bita edo bai lehen riff edo akordeo egiterako orduan, badago intentzionalidaderik, en plan, ba, adibidez, nahi dat kantu hau izatea ba, oso agresiboa edo melankolikoa edo dena delakoa, ala da, Bai, da bai, gehiago egunaren flow. arabera. Bai, A ber, niri gustatzen zait metala, baina ez dut oso ondo jotzen, jazza ere, baina ez dut oso ondo jotzen, ba, rocka ere, baina ez dut oso ondo jotzen. Orduan, hip hop, hip rap base bat egiteko, ba, maila badaukat, orduan, igual, egunen batean banago metal jotzen eta esaten dut, ostia, zatitxo hau igual sartu dezaket kanta batean, ba, orduan, base agresiboagoa egiten dut, eta gero letra, ba, ere izan behar da agresiboagoa, edo egun batean banago bi akordekin jolasten, eta esaten dut, bueno, hau grabatuko dut. Eta orduan, igual jazeroago ateratzen zait, edo pizkatezka, edo rigi, ja. baina hori, ba, rapan gauza horiek egin ditzazu, claro. Ja, bai. Eta, a ber, nola, a ber, ondo izatea denago, ez, eske, a ber, txuleta egiteko zat. Ya está. Ik teoria musikala zerbait ikasi guan, ez? Bai, nire kabuz, bai. Era autodidakta batean izan da ere. Eta hori erabiltzen dek, en plan, adibidez, jode, ba, nahi diat honek sonatzea modalago, edo nahi diat honek sonatzea, modu konkretu batean, interkambio modal bat, edo, bueno, movidas varias, badakiguna badaudela hor. Bai, hor daude ba, ideiak buruan barruan eta erabiltzen ditut, baina normalean zaitzen naiz gauzak simpleak egiten, ze rapan adibidez, edo nik egiten dudan musikan, ba, nahiago dut igual letran aldetik ba, letra hon bat idaztea eta soinu hon ateratzea, baina askotan ba, elementu gutxikin, orduan askotan erabiltzen ditut akorde simpleak eta listo. Egia da, ze beste batzutan hasten naiz aldaketa raroekin, eta, karo, gero letra idazterakoan, ba, ez dakizu zer idatzi, flow ateratzeko nahiko zaila da, eta orduan badaukat kantak eta baseak hor non nire jakimin guztia jartzen dudanetan, baina normalean rapan saetzen naiz, soinun aldetik, ba, ondo botean. Uste duzu, teoria musikalarekin pentsatuta egindako base batek edo kantu batek falta duela naturaltasun hori belarritik edo barrutik ateratako base batekin konparatuta? Ba, denetarik dago, suposatzen dut, ez? A ber, adibidez nik ez dut askotan sampleak erabiltzen, eta orduan igual sample bat moldeatzeko zailagoa da, edo, bueno, niretzat zailagoa da, ba, hoiendean sampleak erabiltzen dituztenak eta ondo erabiltzen dituzte, eta gustokin, eta niri errazago egiten zait gitarrarekin ba hori lupak egitea, baina bai, gauza asko sartzen badituzu edo lan, ba igual ez da sonatzen rapa eta sonatzen du ez dakite metala edo, bueno, baina artean dana sartzen du, dana sartzen da, orduan zuk egin dezakezuna edo zuna. Esan hau, azkenean hainbeste elkarrizketa eta gero badagola hori askotan aipatu diaten gauza bat, eta dela hori, batzutan gauzak eramate baldin moduzu oso prozesatua mentalki, en plan, ba, hemen sartuko dut laugarren gradua, la dominancia, no seke, tal, eta, en plan, esan nahi, pentsatzen badituzu gauzak era oso, ez dakit nola esan, ba, hori, oso hotzean edo, bai, galtzen dezula, igual, lau akorde bihotzetik atera zaizkizunak melodia batekin eman aldizuten berotasun hori edo naturaltasun hori edo nik nire iritzia hor daukat, baina, bueno, zurea jakiteko zen, sin más. Ba, uste dut, bueno, kontzeptu horiek nahiko barrenatuta dituzu, ba,
azkenean era naturalen aterako dira. Egia da ze justo egun hortan ikasi duzun eskala erabili nahi baduzu, ba igual nahiko artifiziala sonatuko du, baina eskala hori zure barnean badago eta adibidez pentatonika bat jo duzu 1000 aldiz, ba claro, gero jotzen duzu eta ostia, oso naturalean ateratzen zaizu melodiak eta, baina, claro, lehenengo momentuan pentatonika hori ikasi duzu, praktikatu duzu eta suposatzen dut lehenengo aldian, ba, sonatuko zela nahiko artifiziala. Bai, seguro. Orduan, gero eta kontzeptu horiek, gero eta ba, ikasiagoak euki, ba, errazago aterako dira gauzak, nire ustez, baina beti egin behar da bihotzarekin, bai hori gara, ze musika azken fina da artea, eta bestela ia bat egingo ditu. Hori izan behar nizun, kanta guztiak. Ja badaudela iak direktamente zu jarri aldiozuna prompt bat dela, adibidez, nahi dut thrash metal kantu bat, Urkulluren dibortzioari buruz. Eta egiten dizula, eta esaten dizula hori, letra eta guzti. Halare, oraindik, eta nik entzun ditutela bertsio batzuk, eta oraindik, nahiko lasainago, ze notatzen da ez dala humanoa. En plan, eske nabari da pila bat, ahotsaren kadentziengatik eta rollo ez da naturala, oraindik. Hori da arazoa, igual hemendik 5 urtera ja naturalagoa izaten ikasiko duela, ez? Bai, baina azken finean ikuste dut musika edo artea orokorrean, baina musika bereziki dela zure onurako, osea, zu egiten duenaren onurako, eske bestela, ba, ia bat egin du kantu hau, bai, ondo, ba, primeran, eta zer, nik nahi dut nire musika egin, eta horrekin disfrutatu, eta nire sentimenduak atera, edo nahi duzuena, nire sentsazioak, ez dakit, edo... Bai, ulertzen. Barnean dudan, orduan berdin zait, azken finean, ba, niri gustatzen zaidana da musika egitea, musika entzutea ere, baina batez be egitea. Parre indiatze, bueno, menarian akerbitzaideke komentarioak egiten txatean, eta jarri, zer diok, Urkullu dibortziatu indala? Etzakiat. Bai, hemen daukatzata. Eonuan hor rumore bat, bai, dibortziatu bala, txegategia den edo, ez baino. Hori, izateik, barne borroka hori produktoretanok daukazuela, eta produktoretanoi gertatzen zaila maketitis deitzen dela. Hablando de maketitis, hauntza azken mugaren maketa ego genuen azkenean, eta, bueno, suena bastante a maketa. Esango genuke. Vale, azken galdera kompozizioan aldetik, gero, evidentemente, zerbait gehiago gehitu nahi baldimaek, aukera aukiko baina dek pixkat soinuaren zibarita kontua. Hala, produktore bezala, imaginatzeat bai agola oso soinu bila beti, ez? Soinuaren perfekzio horren bila. Adibidez, gitarra soinu hon bat zer dek, irezateo, nola izan beharko zian? Kantuaren arabera. Bai, testu ingurua asko, osea, hasi behar zara hori, bateriaren soinua bilatzen, basuaren soinua bilatzen, eta hor, gitarra bat sartzen duzunean, batzutan agudoak dira garrantzitsuak, ze hor dago lekua, eta beste batzutan, hor ez dago lekurik, ze zinte bat dago, edo basua nahiko altua badago, hor sartzen da ere, eta orduan beste gitarra soinu bat bilatu behar duzu. Distortzioa batzutan funtzionatzen du, beste batzutan ez, distortzio bat aukeratu dezokezu edo beste bat, eta hori kantuaren arabera eta testu ingurua hor garrantzi oso handia dauka. Ahotsaren arabera ere, nik badakit non dagoen nire ahotsa más o menos, eta orduan hor badakit gauza asko sartzen baditut, orduan kompetentzian hasiko dira gure nire ahotsarekin, eta orduan soinua kantuaren arabera, estiloaren arabera, eta orduan ez dago gitarra soinu on bat, baizik eta gitarra soinu egokia kantu hortarako, nire ustez. Bai, ez, erantzun hona eta ikustek dekela nahiko erantzun estilo ezberdinetan nibiletako pertsona batena, adibidez, nahi galdetxe baldin badaik,
Bueno, Distorsioa tope, da. Bueno, bai, ez, baina azkenean nik egiten diaten musika estilurako egokia delako, evidentemente ez diat jazza joko mesabugia amaikan jarrita, ez, gehiena, baina, bueno, nik baitira gatuko niala pixkatortik, baina galdera, pixkat zehazte aldera, adibidez blokeatzen jotze guanean, ze ekipo eramateguan, ze ampli, ze pantalla, edo kombo Niri hauan, asko gustatzen zait Les Paul gehi Marshall bat. oso klasiko. Bai, asko gustatzen zait soinu hori roka jotzeko, ze ez dakit, garbi jo dezakezu, baina ere soinu zikin horrekin eta hori gustatzen zait. Asko. Eta pedalerarik edo erabiltzen zenun, edo... Ba, oraintxe daukat, distorsion bosaren distorsion hori laranja dena, guagua bat, horik nik irosen dituen, eta Akerbitz, zehazki, opari zidan reverb bat. Reverb bat. Eta, zuk esan, Big Move nazkagarri bat. hori da. Baina, nazkagarria metal egiteko igual, baina stonerra egiteko nahiko ondo doaz. Hori estiloaren arabera, testuinguruaren arabera badakizu. Nik berez, nire arazoa, entre comillas, Big Muffarekin da, gitarra elektrikoa, gogoratzea ez, gitarra elektriko ire pixukide bat erosin nintxoan nire lehen gitarra elektrikoa dela 11 urte edo. Eta justu lehen hilabetetan neukean Academy ampli nazkagarri bat eta Big Muffa. Eta, claro, horrekin egon indoan jotzen denbora pila bat, Akerbitzen Marshall komboa lapurtu nian arte. Eta, bueno, gero ja erosinean neure mesabugia eta hori, baina orduan, Big Move horrekin zaukeat recuerdo oso txarraz, sonatze zian oso gogorra, tío, oso gogorra. Fusa oso gogorra. Galdera bat egingo izut, Metal Zone edo Big Move? Pi. Metal Zone, bai. Ze... Orduan bai, gorroto duzu bai. A ber, eske... Bueno, igual gaur egun, igual berriz probatu beharko nituzke biak. Baina... Eske, claro, esatik, hemen Akerbitzek, eske Metal Zone, eske bai, Metal Zone deno dakigu zer den, deno dakigu oso gogorra dala. Baina, bueno, behintzat jo galko nituzke Zutagarren lehenengo diskoako kantuak nahiko soinu originalarekin, ez dago, eski hori ez. Beitu, testu ingurua. Testu inguruaren arabera, igual Metal Zoma erabilgarria da, ez dakit. Claro. Badago pixkat gaio hauei buruz esan nahiko zenuen zerbait gehiago komposizioei buruz, zauze tinteroan gaitu zaizuna garrantzitsu izan daitekena. Nahiago dut jotzeko lan, amplion bat, gitarron bat baino. Hori galdera hori guztiet egiten duzula. Pentsatzen nuen atalontan zegoela. Hori gero dator, tu, me cago en Dios. Spoilerra egin dut, bueno. Baina ez diat kasuik egin, así que etxekia zer erantzun deken. Beste gauza dibeira zinau, de hecho, hemen, momentu bat, hemen, texto, navegatzailea azaldu beharko zian berez, baina... Esateik, elutxek esateik Metal Zonean a tope jarrita eharra. Esateik, eharra, bueno, segun ze gustatzen zaiken hori. De hecho, hau, behin baino gehiagotan aipatu izan diat, incluso derrekin uzaiat, Zutagarren lehenengo eta bigarren diskoa daudela grabatuta Marshall bat, Marshall JCM hauetako 600 o 800, Marshall on bat, kanal garbian jarri eta metal zona pasatuta gainetik dio da, sakrilegio bat, baina barbaroa. Bai, baina azken finean, beste garaiko kantak horrela aztertzea, gure posizioatik, zaila da, baina garai hortan, soinu hori modan zegoen edo ez dakiz zer. De hecho, Aitor Goroza LPak esate zian zea baten, bere klinik mitiko hortan, en plan, gero ikusi zunean mesa bugia eta zea, esan txola, hostia, hau bai, tío, en plan... Claro. Baina, vale, teknikaren atalea pasatu gaituk, honen beldurra aukeoan, ez? Edo ez? Baina, bota, ber. Haukak teknika rutineik? Horintxe bertan, ez. Eukidek beste garai batzutan? Bai.
Bai, egiten nuen suipikina, klaketarekin, pin-pan, metronomoa, bera, gora, jameron pull-off, tapina, hori orduak ematen dituen hori egiten, eta, bueno, ez duk esango denbora galdu nuela, baina nahiago dut jotzea, improvisatzea, eta orain gehiago disfrutatzen dut. Garai hortan, bazen, ostia, ez ditut suipikinaen praktikatzen sartu 2 ordu gaur, bakarrik ordu bat sartu dut, eta nabaritzen da gainera, aste baten ez baduzu suipikina praktikatzen, asko nabaritzen da, orduan, karo, zen esklabo del suipikin, eta horrela ezin da bizi. Nik beti zateat, elkarrezketa gotan askotan esan diat, teknikarik desagradecidoena dela suipikina, de lejos, baina hola, exagerao. Bai. Exagerao. Vale, eta zenak teknika favoritoa? Asko gustatzen egin teknika bat, entzuteko, jotzeko, bat Igual, harmonikoak ateratzea eta eskumako eskuarekin soinuak ateratzea soketan, eta horrekin jolastea asko gustatzen zait. Pintxa harmonik rol hori? Bai, horrela ditzen bada, bai. Baina soinuan aldetik, soinua gustatzen zait, eta orduan nota bat jotzea, edo 2 nota jotzea, baina soinu onarekin. Ez da askotan ateratzen, baina hor dago erronka, ustez. Vale. Azken finean teknika da, ere. Noski. De hecho, dago hor bideoak, momentiko YouTubeen egiten dena, jendeak uste duena zaila dela, eta gero benetan zaila dena, ez? Eta jozuten mitiko... Adibidez, bendin bat ondo egitea, zaila da, ze aligatu behar zara puntu batetara. Claro. Azatzen bazara, desafinatzen duzu, hori da abestea bezala. Etxaket entzungoeken hauik eder, baina bakik mitiko Dragon Forceen tiriririririririri hori. Bai. Ez da entzuten, Enago hor, akoratzen nola guan, Nik ez dut entzuten gitarra. Ja, batzega, tranqui. Vale. Bueno, igual, ez dira oso ondo, gaina... Gaina hori, soinu garbiak intzaukeat hau distortzioak jotzo zerbait izango, baina usteat entzun dezunok badakizuela zerri buruz egin auken. Hori dek, más o menos, eskuinezkoa azkarren ematen baldimakik ez teknika zaila dek, 2 nota ditu, denbora guztian. Hori dek, jendeak uste duena oso zaila dela, eta gero tipoa jotzezian mitiko zementiri gehitzeko rifa, Panteraren zementeri gehitz, ez dakik. Igual entzuten badut bai. Bueno, igual riff hortan aidek egiten denbora guztian pintxa harmonikoak, baina leku desberdina. Denbora guztian aidek, hau mugitzen, eta kiston zailek, eta soinua ondo ataratzen ziok, eta eskin kiston zailek, egizek teknika hori eharra, baina komplikau dela. Eta gauze komplikau egin nahi gatukela, baziok teknikan bat inoiz saiatu izena ikasten, baina ez tekena lortu. En plan, esan dekena, hau ez tekin eretzat, eta utzi Guztiak, suipikina, tapina, danak utzi ditut. Oso zailak dira, ondo ez ditut inoiz egin. Vale, esan dek, suipikina eta tapina esan dek, ez? Adibidez, edo... Jo. Ez que, oza... Garai batean, igual... Hau, guztiek egiten dute hau, denei galdetzen zoat hau, eta... Entzuten da. Bai. Adibidez, ez que suipikina bakarrik egiten dut orain, oza, horrela egiten ditu suipikinak orain, beste garai batean, ja ez zait ateratzen, ez que... Hori zer da. Baina, etzezi joan gaizki. Duela, igual, 18 urte ez ditu dela jotzen suipikinak, eta tapina gauza bera. Gauza bera, baina, bueno, ni tan mal. Ez. Ez dut erabiltzen. Ja, ez tek erabiltzen dekin gauza. Gauzak azten dira. Ez baituzu teknika hauek praktikatzen egunero, oso azkar azten dira. Baina oso azkar. Pasiok, claro, gaur egun
kontzertuak zuzenean falditxirekin ez teke ematen, ez? Oraindik ez dugu kontzertu bat bea ere. Orduan, aurreko taldeekin ere mateituan kontzertuetan bazegoan zatiren bat espezialki zaila eta ohala pentsatzen plan zati hortara iritsi hortik en plan de, bueno, eder, preparatu, ze bat hor zati hori eta jo behar duk ondo. Bazegoan horlako zerbait, igual jazaiz horitzen ez da ja urte batzu pasatu dituk eta ez. Bai, orotzen naiz, drarekin, basuarekin, zegoen parte bat hor 5x4 bat hor basuarekin, hemen ez dakit nola zen. Olako zehozer edo, eta, bueno, parte hori nahiko zaila zen eta markatu, Ba, lasai. Zen nahiko zaila tempoaren aldetik, orduan, hor bateria pizka bat, gauzaren arro bat egiten bazun, niri puteatzen ninduen, eta orduan aldortatik, bai, zaila, baina gitarrarekin, hori, soinua ondo ateratzea, orduan, kantu osoan zauze, dena, zauze, kinta bat jotzea erreza da, bai, baina ondo sonatzea ez da inerreza, Bai, hori da gauza nire konturatu nahi zena. Zenatuki batean, zutik, batean argiak itzaltzen dira, orduan, dana parte guztitan nengoen hori konzentratuta. Ja, guk orain kabanekin ensaiatzen dugu argiak itzalita. Eta koloretako argire aldatzen joti joazten argi batzu zeuzke hau, eta argia itzalita. Ez teke zer ikusten, baina ezke kontzertu batean eukikoken egoera, no? Ba, ideia hona, bai. Eta bai, esan dekena baita ere, soinu ondo ateratzea, hori agoratzen dauk, akademian hasi nitxean eta hori, eta esaten dena, igual 3. mailako kantua da, irakasle, hau errezaek, eta irakasle ez dezian, bai, si do, sol, re jotzeare errezaek, baina joen berdek eta ondo sona berdik. Eta gero konturatzeiz, nahiz da gauza erreza izan a priori, ostia, gero igualaitek do, sol, re, eta ez dik beti hartatzen perfecto. Nere kasuan baita ere, nik ez diatelako hori asko praktikau, ez? Nik beste gauza batzuk itizkeatelako normalean gitarran. Bai, gainera, azkar jotzen baduzu eta hor distortzioarekin eta hor akatzak kanpuflatzen dira, baina gero bi nota sartu behar dituzu garbian, beste bateria eta basu batekin bakarrik, hor bi nota horiek ondo sonatu behar dira. Eta nota bakoitza bakarrik sonatu behar du, eta gero hori oso zaila da. Baina, karo, distortzioarekin eta sweep pickinak egiten, nota bat hor galtzen bada, diskoan beste gauza bat da. Disko batean horre akatzak ikusten dira hobeto, baina... Eta ua bat sartze baldin badio etzu ja, hor ja, bai, ez dela ezer notatzen. Hortarako daukazu ua bat? Ez, oso zaila da erabiltzea, ze ritmoa eraman behar duzu oinarekin eta batzutan eskuarekin beste ritmo bat egiten ari zara eta ez da, uste dute arazo gehiago sortzen dituela. Bai, ez da erreza. Ez. Horrela jartzen baduzu tope eta orduan jotzen baduzu igual ez da ezer nabaritzen, baina ondo erabiltzea zaila da. Hemen eldutxek sonatze ez dien sokak muteatzea nahi zaila egiten zaiak. Bai, holako gauzak, bai. Adibidez, sekretu bat kontatuko dute, orain nago kantu bat egiten eta beste gunean kontatu nizun. Eta akorde batzuk grabatu behar ditut, eta normalean jotzen dituzu eta ondo sonatzen dut, eta listo, baina gero grabatzerakoan, konturatu nintzen 6. soka sonatzen zela, eta oso zaila egiten zitzaidan muteatzea, eta orduan kendu nuen soka eta listo, eta grabatu nuen soka hori gabe. Nik kontatuko dut beste, hau, ez da justu teknika hauekin, baina ikestek entzungo eder, baina nik kabanen diskoan zegoan zati bat guala, hau, distortxoarekin, baina básicamente dijo
200 BPM-era 3 hilotara, zati bat. Eta da gauza bat, ostia, oso azkardi joan, ez? Orduan, kontzertutan tensaiotan, pixka bat joate eman zaizu BPM-ak alde batera, no pasa nada, ez? Azkenean, más o menos tempoakin ondo zoaz, baina diskoan beste gauza bada. Eta egon nintzen hor, 5-10 minutu, etziztaien ateratzen nahi ditun toma pila bat, eta etzitzaien ateratzen, eta ja, mitiko jartze zarela nervioso baita ere, ez? En plan de, denbora galtzen nahi nau, dirua galtzen nahi nau, etzik de, bueno. Eta, esan ditxot teknikoi, bueno, hau utziko jau beste bateako. Eta, incluso alba, ez doz egin porta, etxean grabatuko jat, eta bialdiko jat. Eta teknikoak, bale. Orduan, jarri ninduan hemen, Reaperrekin grabatzen, egin nizkian 2 edo 3 toma 200 BPM-era, ikusi nian, oraindik igual ez negoela ondo berotuta edo, eta erabaki nian, bueno, hau ez da gezar gertatzen. Jarri jeitsi nian Reaperreko velozidade 150-era, grabatu nian 150-ean, berrigo nian 200-era, exportar, eta diskoan kantu hortan entzuten den zati hau, hola grabaututa dago, eta jazta. Baina, eski graziosoa da. Estudioaren magia, azke hortako da. Baina, gero graziosoa da, joder, zuzenean relativamente ondo ateatzen dela, en plan de, baina estudioan, ez? Eski estudioa gauka hor toke bat, zeiat. Dana hobeto entzuten da, urduri zaude. Claro. Eta ez tala didezik etxeko estudioa daukakela eta bakarrik lasaiagola eta ez daukakela presio hori, ez, ordu bakoitza 30 euro dituk. Claro, ez tek diru asko berez ordu bat 30 euro, baina taldekide guztiak juntatu eta bestea, ja. Baina, bueno, testaren ordua itxidek. Vale. Alere, badakik ez dakela zertan derrigor tapina jo, ez? Bueno, ja jo du pizkat. Bai, baina, bueno, baina nire dire tapinik onena. En plan, ez tek tapin bat zinaz. Hori zen nire tapinik onena. Vale, orduan beste bi aukera galitzen zaizkik. Edo ire rifardorik onena, edo ire arpegiorik onena barra politena. Asmatu zerbait, mota ere, ez zagoak zertan hori nahi izan, dek sin baz, zerbait jotze aldera. Eran lantzaten den hau. A ver, txesan goiat. Garbiola entzuten da. Baxu. Igual volumena igo alba dimeak pistari. Ez, kenduko dut hemen distortxoa, ez dakit nola kentzen den. Preset bat, momentu bat. Baila, zei. Clean. Adibidez. Volumena pixkat gehiago igual, baina entzuten dek, Gustatzen zaizkit olako akordeak, arpegioak. Horea, lau sokekin eta txamarrekin jota. Olako gauzak gustatzen zaizkit. Baseak egiteko eta gaputxek egiteko orduan. Hortzi izango da nire riff gustokona edo egite. Bai, hori, etako akordeak. Lau sokak dira, bakarrik. Nice, bai, ondo, guapos. Ez, guapos hona dudik, Lan, gaina hori notatzek adibidez, gaur entzun dion, hasieran entzun dion kantuan, rollo hori zaukek bizket, igual ez tek hain arpegiatua, baina bai akorde politak bilauta daudela bezala, ez? Bai. Oain bai, brasileiro, jazeiro, bossa noveiro, zateik akarbitzek, tipo horta. Oain ja bai, zituztek lehenei erantzun deken galdera, baina bueno, lehenengo beste galdera bat ingo ja. Behatz ekstra bat eukiberko baldimauan, nun eta zer gaitik.  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?   Gitarra jotzeko, ez?   Gitarra jotzeko, ez?   Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?   Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez?  Gitarra jotzeko, ez
gitarrizketan gaude, orduan suposatzen da baietz, baina, bueno, hemen Bestela badakizu non, baina nolake badakizu, no? behin kontatu nizu, igual esan oroitzen. Enako oroitzen, tio, enako oroitzen. Baina, orain bildu. Ipurtxulo ondoan zen erantzuna, baina gitarra jotzeko baldin bada, ba, uste dute Twitch. Ba, izango zen ez dakite. Ba, igual hemen zeigarren gozoka muteatzeko, Orduan, pizka bat hau luzatzea edo hemen beste... Eskerreko eskuan. Bai, eskerreko eskuan, bai, igual. Eta muteatzeko especifikamente, ez igual akordea luzeagoak edo. Ez que jotzeko nahiko zaila egiten zait lau atxamarrekin, orduan, beste bat. Ba, ez dakit zertako. Ben, ikijik esateik, behaz bat gehiago mai teknikarian, baina zu kontrolatzezuna gitarran volumena igotzeko atope. Ez teke erantzun txarra, Ikijix. De hecho, Ikijix, bakik efetu vuelon zeo zehatatzezunean gitarrezketatako bideuta hola, efetu vuelo eta azken mugari buruz hitz egiteko. Bueno, aprotxatu behar, azken mugai buruz hitz egin, baina larun batotan usan solon jotzei hau, modus operandiren aurretik. Bai, bueno, a ber, zen moduz ateratzen. Neko bildur bat zauka, bueno, alaren baterista izan da, nola atzean nagoen ez tegezer gertatzen, inok ez da txik ikusiko, así que... Baina zerbait txarto egiten baduzu, talde atzetik doa, orduan... bai, hori bai. Nahiko... Bai. De hecho, hori bildurra ematen diana. Baina, bueno. Hombre, zitalko mi eskerre arraiatik. Vale, eta oin lehen ez diaten galdera, baina ja erantzun dekena. Eta kontzertu batera zer eraman gauke. Gitarra txar bat, ampli hon batekin, ala gitarra hon bat ampli txar batekin, eta zergaitik. Amplio bat, gitarra txar batekin. Bai. Zergatik, behin joan nintzen denda batera eta frogatu nun gitarra bat ampli hon batekin, eta oso ondo sonatzen zen, eta gero erosi nun, gero etxera eraman, eta konturatu nintzen aldea zegoela amplian. Eta ez gitarra, Ze gero, gitarra on bat, ampli txar batekin erabiltzen baduzu, ba, berdin dio. Osea, oso normal. Orduan nahiago dut amplion bat eukitzea, eta gero gitarrak afinatuta badago eta kintatuta badago, ba, hor daukazu ja soinu oso potentea. Ja. Baina gitarron batekin eta amplia, soinu ateratzen duen soinua nahiko kazkarra bada, ba, salduta zauz. Hori asko matizatzea da, afinatuta egotea eta hori, baina bai, ulertze. Bueno, gitarra txarrak ere afinatzen dira, eta kintatzen dira. Bai. Eta desafinatzen bada, ba, berriro afinatzen duzu. Gelditzen duzu kontzertua, eta afinatzen duzu, eta listo. Horiek. Gauza bat ingo jau, bale, ni hurbilan itxik. Eta zeia teknikaren atalean zerbait gehiago, nik uste más o menos pasatu baitukela tema guztitatik. Orduan, eskatuko etena orain pixkat jendea entretenitzea gitarrakin. Hartu gitarra eta jo zerbait. De hecho, hau ez tek presioa sartzeko, baina gero iteatenean mitiko promo bideotxo bat edo YouTubea eta igo aurretik normalean zati hau igo idiat, bale? Orduan, ba, bueno, saiatu ondo gelditzen. Vale, venga, ontxe arte.
daki zer gehiago. Listo. Listo, bai, bueltan hauk. Ondo, justu amaierako akorde horiek gain jutzkea, baina itxura ona. Zer egin den bile, baina, bueno. Akerbitze... Ez que daukat, atxasala daukat nahiko luze, konturatu naiz baintxe bertan, eta... Zaila, Zaila da, hola jotzen. Bai. Nabaritzen da ez duela gitarra egunero jotzen, ze bestela, hau, fuera. Nik nahi batzutan gertatu zentzitek igual lanera joan akademira, eta, ostia, oendik atzeskolak luze egizauzkeat jotzeko, eta niar. Orduan normalean saiatzen hauke ematen nahiko motzen. Naiz konturatu, Por cierto, Hobeto jotzen. Gabon ilargi, eta esateik zitalkok egin digula raida, esateik zitalkok hartu ampliona bada espada. Horiek bere, gurekin ados dagoela, basikamente. Guk esan degula ampliona. Bale, baina, azken atalera pasatu gaitu, ordu bete zamakigu, nik uste beste ordu erdi batean asko jota lortuko degula, más o menos amaitzea, baina presaik pensi daukagu. Orduan, azken atala hodak pixkat gusto pertsonalai buruzkoa, bale? Ingizkat galdera batzuk, eta, pixkat baitare, gusto pertsonalak edo influentziak ezagutzeko. Ados? Bai, igual esango nuke nire, eske besatea talde bat, olan aukeratzea talde bat. Ja, badakik lehenengo galdera dala talde goko. Beno, venga, bota. Talde gokoena. A ber, ez daukat talde gokoen bat, baina asko gustatzen da Pink Floyd, pillo. Bigarrengo atal hori, bereziki. Ja lehen aipatu dute Rage Against the Machine eta talde guztiak, Dream Theater, bueno, metala iaia osoa, gustatzen zait, baina, bueno, batez be metal progresiboa eta Euskal Herri mailan berri txarrak, pillo, asko, Itoitz ere. Itoitz kriston grupazu, Bai. Eta ez dakit, entzunten du, jasa ere entzuntu dut asko, gustatzen zait, ez dakit, Joe Passekin asko ikasi dut, Joe Pass, eta beno, klasikoak ere gustatzen zaizkit, así que musika barrokoa ere asko gustatzen zait, Bach pillo, eta... Zein da zure talde favoritua? Bach. Bai, uste dute gaur egun egiten dugu musika guztia dela musika barrokoa, bajo kontinuo bat, dena gitarra edo, eta gero melodia bat hor gainean, eta azken finean egon zen hor garai bat neoklasizismoan, non gauza rarok egiten zituzten garai hortan, baina gero berreskuratu dugu pizka bat barrokoaren egitura horiek, eta kuarteto de cuerda, perkusioa, eta... Ja, berez, hola pentsatzen baldin badago. Bibolinak izango ziren gaurko ahotsak edo, eta... Eta hor daukagu, orduan lotura hor dago. Eta disko favorito bat? Bueno, edo batzuk, ze taldeak aipatu ditu gexente. Ez dakit, edo Gutxi Guijier, edo Boomtrack, edo Images and Word.
Imitzen zango da Dream Bai, Theaterkoa, hori bai. Dream Theaterren diska, Boom Track Hori. Racing the Machine, Vale. eta Wish You Were Here Pink Bai, Floyd. hori bai, Wish You Were Here ezautzea Ba, da. Ez que, Rage Against the Machine ez dira entzun, ezautzea, baina ez diskoa hola enien ezautzen. Osea, nahiko sakrilegio pixka da, baina. Boom Track ez dauka kantu txarrik. Mhm. Benetan, osea, antxinan egiten ziren, edo garai hortan egiten ziren diskak. Eta orduan, disko osoa entzuten baduzu da, besti bat bezala. Orduan dauka bere sarrera, bere amaiera eta kantu guztiak gustoko ditu, así que... Eta kantu guztiak gustoko ditu desatek, eta zein dek kantu favorito bat. Ez dakit. Zaila da aukeratzea. Bai, hombre, bat aukeratzea zaila dela, baina, bueno, pare bat. Aukeratuko dut Killing the Name, adibidez, diska orduko, eske ez dakit. Edo Pink Floyd, ez dakit. Ez dakit. Tubular Bells, horrela ja kanta hori nahiko luzea denez. Tubular Bells. Vale. Garai batean, orain hori kontzerturik ez eman Fat Litchi proiektuak baina garai batean kontzertuak ere ematen dituanan, kontzertu horretik alkola bai edo ez? Alkola barra sustantziak, beti hor usteiat, baina, bueno, hartara inork etzeki zerri buruzaregian. Alkola bai edo ez? Bai, eta porroa piztu kontzertuaren hasieran. Hori beti izaten zen, punkarekin hori zen nire momentua pizten nuen, eta eta orain ez nuke egingo, baina... Eta blokeatzerekin azkenengo talde hortan, igual ja gehiago kontrolatzen nintzen, zeia zegoen hori presioa gauzak ondo jotzeko, eta drarekin, igual birra pare bat, baina ere on behar nintzen hori nahiko kontzentratuta. Eta kontzertuaren bitartean, tik nerviosoa neukan, trago hartzen nuen, abesti bat eta bestearen tartean, eta horre tik nerviosoa itita, trago, eta amaitzen nuen nahiko posik, baina hobeto da ez eratea, gauzak ondo jotzeko, hobeto ez edan, eta ondo pasatzeko, hor daukazu musika, orduan ez duzu behar. Gero ja kontzertuaren ostean, ja nervioak kanpora, eta hor bai ja festazten da, eta ondo atera bada, goak dituzu, eta hor bai. Kontzertuak aipatu ditugula, kontzertun batean gertatutako anekdota graziosoren bat, edo arraroren bat, edo anekdotaren bat daukak kontatzeko modukoa? Jode, ez dakit. Behin bateria agertu behar zen baketa eta pedalarekin, eta agertu zen platoekin eta bomboarekin, ez dakit. Eta zen, bakizu bateriak normalean adosten dute ze parteak eraman, eta orduan esan zioten, zuk kutsa eta ez dakit, eta plater, ez dakit, eta agertu zen beste bi gauzekin, eta orduan ez geneukan bateria, ez dakit. Abeslaria llegatzea agotxik gabe, justo kontzertuaren momentuan, eta bai. Eta nora jo zenuten kontzertu hori? Gitarra bat zekien letra guztiak, eta orduan berak abestu zituen. Hori izan zen duela 5 urte edolan, kontzertu bat egin genuen Kiro Silenzionekin, en plan 20 urte utzi genuen 2003an, eta orduan egin dituen 2013an batu ginen kontzertu baterako, eta gero 2023an berriro. Eta azkenengoan, edo azken horrekoan, ez dakit, ez naiz oroitzen, hori gertatu zen, eta tipoa abestu zituen abestiak, baina, karo, bere semeakan zeuden, eta orduan itxar guztiak aldatu zituen, eta zegoen ahí todo empalmado, esaten zuen ahí todo enfrascado, eta lako gauzak, orduan nahiko barregarri izan zen, eta puta fruta, eta
joder, poder, eta orduan abestiak nahiko letra arrarokin jo genitu, baina anekdota. Bai, txio gaizki anekdota hori. Eta oin, Euskal Herria zatitzen duen galdera. Lertxundi ala laboa. Laboa. Niretzat. Niretzate bai, baina, bueno, noizean behin norbaitek esan izan dik lertxundi. Zan beharra zaukat, laboa momentuz galdera hogeiten hasi ninduanetik nahiko erraz, dijo ala. Esateik, akerbitzek nola? Lertxundi. Eske managian, tío, puto akerbitz, tío, nola que lertxundi? Nola que lertxundi? A ber, galdetu jozu, abu, egin duzu baseren bat lertxundiren abesti batekin? Eta laboarenak egin digala. Gatik galdetzen diot. Amigo. A ver, bueno, hor gusto kontua da, ez, igual txikitan gurasoekin edo zer, eta elutxeke dudi gabe lertxundi, bai, benetan. A ver, niretzat, evidentemente, zea ikendu gabe, meritu ikendu gabe lertxundiri, baino, jo, laboak duken... Bat aukeratu behar bada, ba, nik aukeratuko nuke laboak. Da zergatik aukeratuko gan laboa? Ba... Bale, ez dakite, beren abestiak, gitarran aldik eta hori idea simpleagoak edo, eta hori niretzat zailagoa da, adibidez bi akorde hartu eta nota bat aldatu eta tin, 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 eta hor daukazu abesti bat, ez dakite, sin florituraz. Eta niretzat baita esperimentatu zulako pila bat. Ba, azken finean hori da esperimentatzea binota hartu eta horrekin jokatu eta abesti bat sortu. Esan bezala, Euskal Herria zatitzen duen galdera bada, argi dago. Vale, modo gogokoena? Galdera. Galdera hau ez diet guztiei egiten. Dorio, duari gabe. Doriko, bai, Dorikoa, bai. Bai, zergatik? Bai. David Gilmour Bill Floydiko gitarrista asko erabiltzen du eta gustatzen zait nola sonatzen den. Da en plan lo tipiko, baina ez hain tipiko. Orduan gustatzen zait. Erraz ateratzen zaizkite ban melodiak modu hortan. Mixolidioa ere oso ondo dago aldaketak egiteko eta pum, baina testuinguruaren arabera, kantuaren arabera, estiloaren arabera, kizu. Bai. Dream Team bat eskatuko jat. Haude, beste era bat galdetzeko bajista gokoena, baterista gokoena, abeslari gokoena, baino, igual, nik galdetzeat Dream Team bat eginez. Orduan eukesan. Gitarristen Dream Team bat edo talde bat? Talde bat. Vale. Bai. Bat Tom Morello asko gustatzen zait, gitarrista modun. Dream Theaterreko basu jolea. John Myung, hola zerbait guztia. Zakit nola ditzen den, baina bai. Ez da nola ditzen den, baina badaki nola jotzun, ez? Bai. Bateria, jarriko nuke... Mike Portroni ere... Baina ez dakite... Dream Theater Tom Morellorekin, básicamente. Ez, Poliseko bateria jarriko nuke. Vale. Polis. Vale, ni puta idea horretu ditzen. Oso ondo erabiltzen du txastona eta gustatzen zait asko nola egiten ditu nolan erritmo horiek txastona eta hartuko nuke Poliseko bateria. Eta abeslaria Ronnie James Dio. Eta gitarrista bakarra, Tom Morellorekin, ondo entzuteko egiten duena. Bestela alboan igual Jon Petrucci jarriko nuke zerbait egiteko. Soloak egiteko. Grazioso izango zen, Petrucci eta Morello batea jotzen. Bai. Ben uste dut biak direla Joe Satrianiren ikasleak. Petrucci ez. Ziur zauz? Nik dakidala Petrucci ez. Nik dakidala. Bueno, Tom Morello ziur bai. Tom Morello bai. Esatik Ikerrek Morello ez da Morello bai, Morello nahi zonatzik izan nuala Iker.
Bai, hori Nan- ziur nago. I- Eta uste dut Jon Petrucci ere, bai. Nik dakidala Satrianiren 3 ikasle mitikoa ditu, Morelo, Steve Vai eta Kirk Hammett. Nik dakidala. Bai. Ba, Petrucci zizonatzen horrek ez dik esan nahi zuanik izan, baina... Zatik ikerrek Petrucci Berkeleykoa da, baina Satriani Bai, amasei bai. urterekin batezkean klaseak, tio, en plan, Steve Vai egetzian dana ikasiko Satrianekin, gero bere kabuz, eta Frank Zappakin, eta no seke, baina... Ja. Ostia, Franz Zappa ere astu zait, asko gustatzen zait ere. mm, oso makina. En plan, Bai. oso aurreratua igual bere garairako, ez. Eta. Bai, nahiko melodia eta solo arraroak egiten ditut originalak, eta hori asko gustatzen zait musikan. Osea, Ácido, zateik akarbitzek. De hecho, Hammett, vale, ze iritzi Kirk Hammeti buruz. hostia. Dudari gabe rock talde honetariko batean egon da, eta hori, esan behar da. Baina niri zait gustatzen nola jotzen dut pizka bat batzutan edo txapuzeroa edo ez dakit, ni baino asko oso beto jotzen du, hori dudari gabe, baina beno, ez dut hainbeste gustoko, ez dakit. Ez du gustoko, Egiten dituen melodiak ere, ez dakit, beste estilo baten entzuten du normalean nik solen aldetik. irekin adoz natxiok, estilo oso propixo dukela, rollo medio punki, dek metala izan da solo punki bat bezala. Bai, Eta bere garaian nahiko ondo jotze zian gaur egun, bueno, milioiak bankuan ukitzeak emateik praktikatzeari uste, Larsekin gertatzen den berdina, ze iritzi Larsi buruz. Berdina edo... bai, osea... Rodatu hori. Ikusteko falta zaigen kontzertu bat. Pink Floyd igual. Orain ja mal asunto, ez, Pink Floyd ikusteko. Ez dakit igual, bentsat David Gilmour ez dakit hilda dagoen ara, Ez, baina... Gilmour bizirik dago. Ez dago bizi dago, orduan kontzertuak egiten ditu eta Pink Floyden abestiak jotzen ditu eta... Bentsat duela 5 urte, ze ikusi ditudan azkenengo bideoak, bera ja heldua da, orduan. Esateik ikerrek bat hilda dagoela, ni dakidala Roger Waters eta beste guztiak oso gaizki mateituk. Bai, baina behintzat Bai, berak claro. igotzen bada eta kantuak jotzen baditu Ja. nigatik Nahikoa ez. ondo, nahikoa bai. Nor berpiztuko uke, bere kontzertu bat ikustera joan, eta gero bukatutakoan berriz ere zulora botatzeko. Ez dakit. Igual Jimi Hendrix ikusteko nola hasi zen gitarraren kontu hau, gitarra horrela jotzen kontu hau. Mhm. Ez dakit. Eta gero, bizirik geratzen bada, berdin zait, Ez da biziri, harrapatuko diogu, bueno, esan zeruari edo infernuari, lo que sea, harrapatuko diogu 24 orduz, kontzertu bat emango du, eta 24 orduko Vale, kontzertu orduan- bat izan daiteke. Orduan Jimi Hendrix, bai. Ados. Norekin nahiko ge kartela konpartiu? Eta horrek suposatzen du guztiakin, ez? Bere... Gaurko proiektuarekin, Falditxiren proiektuarekin. Bai, edo orokorrean, euri ilusio pertsonala ingo ziaban norbait kontzertua pertsonalki ezagutu beraiek ikusi. Ez naiz hain fan, ez dakit. Ez. Ez dakit. Lagun batekin, adibidez, Akerbitzekin, bere lehenengo kontzertua emango du hilabete honetan, edo hurrengo hilabetean. Eta, berarekin, igual egunen batean, Ja, Kerbitz eta gero Fadlici. hori da. Eta Txekoslovako, amaieran. Txekoslovakorekin ere, bai, hori proiektu bat daukagu kontzertu bat emateko, orduan. Bai, Egunen batean, igual, nire lehengo aldi igual izango da Txekoslovakoren kontzertu batean. Oh.
Bueno, aipatuko ja, atera dela, nahiko berandu atera da Txekoslovako izena, baina aipatuko dugu Bai, Txekoslovako da proiektu bat, reggaetoia euskeraz egiten duen tipo batena, eta azken bi kantu, okeraz banago, indituke berarekin. azkenengo kantua, beste bat daukagu hor egin gabe, baina bai, atera dena da azkena. Hor, Osea, zenen produktore lanetan ibilia ez berarekin. bai, bita egin diot, eta gero hemen grabatu dugu ahotsak eta dana produzitu hemen, Mhm. etxean. Eta okerrez banago maiatzaren amaieran elkarrezketatu dugu Txekoslovako, eski izen oso guapa da Txekoslovako, tio. Eta hori elkarrezketatuko dugu uste dut maiatzaren amaieran zela, ze beste proiektu bat ere baukan on gitarra jotzen duen, baina bueno, aprobetxatuko dugu guztiai buruz hitz egiteko. Eta, bueno, ez dakit esan daitekeen, noiz aterako den, Ze kanta hori? bai, Ja dago kalean. Biona, Beste kolaborazio hori, Bai, ez, vale, vale. ja komentatzen ditut, urrengo astean, aprobetxatu, promoa egiteko. aste honetan ez, urrengo astean etorriko dela bazkaltzera gurekin, Vale. orduan erosi behar duzu janaria ere berarentzat, vale? Kontuan hartu. Vale, urrengo astean, ados. Eta justu egun hortan amaituko dugu letraren azkenengo partea amaituko dugu, eta suposatzen dut basarekin sartuko garela, eta hor ja daukat nahiko aurreratuta, baina gauzak aldatu behar dira, eta gero nik bi egunetan amaituko dut, orduan pentsatu hurrengo hilabetean aterako dela. Kantu hori nahiko guapo ziok, harmonia guapo ziok eta melodia ere hau txarna, aurreritzen gainetik, gotz, holako zerbait, horrutziko jau. Bai. Horrutziko jau. Da, bada, lehenengo gradua eta seigarrenengo gradua eta laugarrena. Sei lau. Ez milako, ze harmonia komplexua. Bueno, baina politxe, kontu askotan ez teke Bai, horregatik esaten dizut. Dela nahiko garrunta, baina. Orduan, bale, ja aipatu deke, de hecho, Patlitxi izan dit, ingo duguz, bai. Orduan, guazen ja azken galderekin, oraindik batzuk zeuzkeago, baina ja azkenak izango dituk. Baukek ametxetako gitarra bat. Nahiko pozik nago nire Les Paul estudioarekin, Eskua sartu nion hori, hau aldatu nion, Ez zuan nahiko, gitatu nun. ez zuan nahiko adibidez Les Paul, en plan, custom bat. Frogatu behar dut, ze azkenean gitarraren arabera, gitarra, txarto badago edo deskintatuta badago, hori kintatzen baduzu, bai ondo, baina gero mastila okertuta badago eta ez dakiz zer, hori asko da gitarraren arabera, Kasu honetan, konpondu nun pizkat gitarra hau eta orain oso pozik nago gitarra honekin, baina bueno, paritzen badiate custom bat, ez ditut. Bueno, baina ez daukekela zea bat, ez behar bat, ez daukekela ilusio berezirik beste gitarra bat entzat. Daukat, bat, bi, hiru, lau, nire gurasoen etxean beste bat, ze gitar, bi basu, ja uste dut nahiko... Bueno, gitarran hori, hau, urrengo galdera guan, eta gustatuko zitean erakustea adibidez monstrua, bale? Bakik zerri buruz hain hauen. Orduan, hau dek urrengo galdera. Dek la resistentiako galdera, baino gitarretan eginda. Bai. Orduan, zenbat gitarra dauzkak gaur egun, basuak ere sartuko izkiago hor, monstrua ikusi izateko, eta zenbat diru ordaindu uan instrumentuetako bakoitza. Vale. Hauze, Les Paul Estudio, 1.400. Dendan geratzen zen azkena zen, eta uste dute baliozuela 1.700 edo lako zer, baina, bueno, gaur egun ez dakitzen bada. Garesti zeuden garaikoa, ez? Ez dakit, 1.400, uste dut, bai. Basua...
1100 Warwick bat. Mhm. Ondo sonatzen duen Warwick bat. Basu hori oso guai da. Gero hauze akustika bat. Ez dakite 200 euro edo lako zer. 300 asko jota. Mhm. Klasikoa, hauze nire aitaren zen. Aha. Así que... Erentzia modun, bai. Horrek ez dauka presiorik ez alde batetik ez bestetik, ez? Lan... Hauze ez dakoa presiorik. Egiten ari naizen gitarra. Zenbat urte, daramatzu gitarrari egiten? Ba, 2 hilabete dola. Ai, hostias. Duela 20 urte, hasi nintzen gitarra hori, eta hori, bakarrik falta zaite elektronika maitza eta se me está atragantando. Baina, beno. Beste gitarra bat daukat gelan, normalean bazkaltzenaren gateren bitartean Teoke jotzen duen gitarra, ekarriko dut, ez, bueno, da semiakustika bat. Bai, nik ez hau txeat, así que, bueno, jendea gai berditik. Monstrua, no? Atera monstrua, Gero daukat ere trompeta bat, flauta bat. Ebal, trompeta ez atera, ze... Hau zen nire lagun batek aurkitu zuen sakarrontzian eta hartu genuen. Hau da, nola da? Praktikatzeko kontrabasua, ez? Hori da, eta ni jarri nion beste basu baten pastillak, holan jotzeko. Eta badago hor Twitterren badago bideo bat, ez? Bai, badago, bai. Eta hau ze da dena. Ez que egon batan iritsi nintzen bere etxera, eta ikusi nun movida horita izan zen, en plan de, a ver, zer da hau? Eta, claro, berez ensaioko kontrabasu batek ez du soinuik ateatzen, ez du soinu asko ateatzen. Baina, jarri zion pastillakin entxufatu dezake ordenagailura eta dana, eta, bueno, sonatzen du nahiko monstruoso, en plan, nahiko brutal. Zan zen lehenengo gauza izan zen jarri distorsioa. Eta distortzioa jarri genuen, eta, bueno, experimentazio moduan ondo egon zen. Akerbitz motivatu, esateik, horri badako grabie, ojo, serio, eder, sampleame eso, no? Badaukate grabatuta, grabatuko dizut, bai. Baina, ber, amplia eta gitarrarekin gertatzen den gauza bera, pastillakin ere gauza gertatzen da, eta pastilla oso txarrak ditu, eta gainera, sokak, hor dago arazoa, sokak ez daude oso ondo, eta begiratu genuen beste gunean, Teo eta Biok interneten, soka batzuk erosteko, en plan, erosiko dituko sokak, eta hemen jotzeko, de puta madre tal, eta zenbat, soka bakoitxe igual 50 euro, ia 200 euro juegoa zen, egun da, laro gehiago, desente. Así que... Igual ez. Samplea nahi baduzu, bidali soka batzuren truke emango dizut samplea. Ja, maitzen juteko, eskatuko dizkiat bost gitarrista internazionalki markatu dautenak edo asko gustatzen zaizkikenak, eta beste bost Euskal Herri mailan. Hasi nahi egen bezala. Tom Morello, David Gilmour, Joe Satriani ere, John Petrucci, Joe Pass, zakite. Esan ditu bost, baina nahi behar jarraitu, en plan, bota. Haudek, nizteat post, batzuri kostatzen zaiek postera iristea, eta beste batzuri ez. Adibidez, nire aurrekoan pentsatu nien da, izango nahu kapaz 50 gitarrista esateko, eta izan non, nik uste baietz. Ez dakit, horretxeko dut, baina, beno, vale. Gehiago dauz, baina Euskal Herri mailan, gorka hor bizu, sortzaile modu oso ona da, eta gero ere oso ondo jotzen du, orduan. Itoizeko gitarrista ere, nahiko originala. Jan-Mari Ekai. Bueno, saber... Bakik baietz. Ez que bakik baietz. Ez izak esan emlan erdi bromatan rollo... Nola deitzen da Kabaneko gitarrista hau? Nola deitzen da? Iñigo.
Bai, hori Inigo, Kabaneko dira. eta ez dakit, bueno, Dan Hoyos ere askotan erakutsi zute Dan Hoyosen bideoak, eta bani lagun bat da, eta oso ondo jotzen du. Eta Tipori brutala da. hemen daukagu, Euskal Herrian daukagu, eta Pena estilo... da, ez esatea ezagunagoa, tipo hori, eske da barbaridade bat, nola jotzen duen barbaridade, en plan... Hori da, mitiko virtuoso... Berkeleyen ikasi zuen ere, Eske... orduan nabaitzen da, eta hemen daukagu algortan. Bueno, Eta ja, horiek izango ziren. Kabaneko Inigo benetan esan degala berba, Ez bestea, teo. baina hori destek benetan, tío, no me jodas. Bai, zergatik ez. Euskal Herri mailan... Adibidez nire beste lagun batek, ezuk ezagutzen duzu, oso ondo jotzen du, Josu. Bai. Ba, Josu ere aipatuko nuke, ez da famatua, baina, beno, niri asko nire influitzak esatekotan, ba, esan dezakete, ba, ez dakit, Jimi Hendrix, ez dakit, no, tal, baina benetako influentziak izan dira lagunak. Ja, bale, En finean. kasu hortan onartuko jat. Vale. Ba, horiek izango dira. Eta ja, azken galdera ingo jat. Orain arte dengo gaitu gire guztuak entzuten, eta orain nahi dira jakin, ba, ire antiguztoa edo gorrotatze deken hori. Eta galdera pixkat zehazte aldera, eta guztiekin alaiteat, emango baldi banian oraintxe bertan aukera, mundu mailan, edo Euskal Herri mailan, artista bat, eta artista barra banda, eta bere diskografia osoa ezabatzeko, zein aukeratuko guen. Kaban! A ber, musikan aldetik, norberak egin dezala nahi duena, eta gero entzutea zure aukera da. Orduan nire gustatzen zait hori musika berria entzutea, eta basai gustatzen, bat ez dut berriro entzuten, eta listo, estilo guztiak gustatzen zaizkit, ondo inda badaude, eta zeo zer badaukate. Zabatuko nuken jendea izango zen, pertsona ezabatzeko, hau da, ez zaitkiz gustatzen talde fascistak, ez zaitkiz gustatzen talde, ez dakit, matxistak, letra matxistak abesten dituztenak, orduan, alde hortatik, zabatuko nuke, ez dakit, Mikel Erentzun adibidez. Vale. Fuera. Baina ez musikaren arrazoiagatik, baizik eta letrek edo pertsonak... Ez zait importa bere musika desagertzen bada, orduan, bera desagertzen bada eta bere musika atzetik badoa, ez zait importa. Ados, ulertze jar. Ba, bueno, nire aldetik ez zaugat galdera gehiago, esan. Oin, bai eskatuko jatela beste azken gauza bat. Eta gauza hori dek, zerbait jotzeko ni gainetik improvisatu alezateko. Hau, guzti egin iteat, bale? Baina momentu bat, ze etzekiat, Juan prestatzen baldin badek, etzekiat raida nori bota. Egoek, eske, mila pertsona dauzkan bati etzu bat botako tragoi, bolan kanalera jango gaitu. Ez baldin badakizue, lehen raida guri egin digun Zitalkok dauka kanal automatizatu bat, non eguneko, usted, ez da gido 24 ordu dagoen gelditu gabe, baina usted nahiko topera egoten dela, denbora guztian dragoi bola otatzen duen Twitcheko kanal bat, orduan horra bialduko zaituztet. A ber, distorsioa bilatu behar dut. Dale, orduan nik ere distortzioa jarriko. Ezakit. A ber... Uf. Eskerrik asko iriak erbitz horregoteatik hainbeste demora gu aguantatzen. Aber, noiz itortzea izen gazte izaldea, tio. Ja, falta motatzea gu. Agur, bai. Prest? Hola, gozio zer edo. Bai, nahi dikena, volumen pixkat gehiago manaldiok. Gitarrari. Gitarrari. Bai. Holan. Bai.
Barkatu. Listo, zer gehiago? Da, ja, hemen utziko jau. Eskerrik asko. Bueno, Teo, Eskerrik asko. mi esker. Eskerrik asko. Mi esker. Eta, bueno, Ondo, por ba. esateik akarbitzek laster egongo dela bueltan, azte ugara hontan despedide daukala Iruñan, eta gero azte osoa egongo nez bertatik. Ba, datorren ostegunean Vale. orduan, torri. Lau izango gara, bazkaltzeko. Hori da, lau izango gara Vale. bazkaltzeko, perfecto. Ba, mil esker danoi, eta hurren astera arte. Mi esker. Aio. Agur.